2008an Domusateini 40.000 lehenengo edizioa antola gendun, eta ikusita nola hartzen zuen, bigarrengo edizioako gogo eta ilusio handilekin ekin genio lanai ja 2023ko lasterketa antolatzei. Lasterketa honen ingurun giro berezia idazo. Eta nik uste, oso denbora gutxien lotu dela voluntario pila bat izetie, korrikalai onak etotzie, eta eraberien puntu askotan jende asko dotie. Nik karrera asko ditut hemen Euskal Herrian da Espainian zier, eta holako lasterketa bat ez dut baina bizi ez. Ni beti izan dut azterketi ondo dagoela, baina aurretik eta gerokupe importante dela, eta Domusadeko apotxoa dena. Herri plazan izatetan, azpeitiko jentie, bolondresak, marea urdine, lasterketi bera, gero kontzertu bitutzu gabien. Asteburu kompleto bada, etorri da lasterketan parte da. Gure ekimenak hasi ziren ostiralean. Gure artean eduki genuen, Paul Makuri, mendi lasterketa ere. Eta Azpeitia Azkoitiko 708 umen aurrien hitzaldi eman zuen. Kirola eta inklusioi buruz hitz jardun zuen, umedana gustoa eta benetan mundiala izan zen. Marea urdinak gure bidelagune da, eta guk uste duna da, bisibilidade bat ematie, tresna polioa dela Domusateini 40.000. Eta izen ematikin, lehenengo korrikalaiek eta iritsi zen, lehenengo nerbiluko zeak ikuste zen, ez? Jendea gukin eta baita ere gure inguruen, nahi izan dana txukun eta dana anoak betetzen hasita, ez? Bakoitza bere tokita ematen. Neuri tokatzetan hasi nintzen ostiralien, zapatun hasi berrien, ze dorsalbanaketan, dorsalan aparte, korrikalaien poltzie bete berri izatea, eta poltza hortan bertako inguruko produktuek banatzeko aukeri genuen, eta lehenengo eta gaino hortok hauzitzetan egotie. Da lasterketa bat hasieratik, aurreko egunetik dorsalbanak eta aurkezpena oso ondo dagoela, gaina ni neu oso ondo zaindu izen dabe, danak. Eta tratu oso gertuko da eta asko eskertzen da. Konturatzeko aiauzan egune, eta ni beti bezala ez naunitzen, lasterketa normal bat izan bazan bezala. Azpeitiko plazan goizeko 8etan bildu ginen denak, eta ingurua behiratu eta maila handiko korrikalarik ikustatzen da betire urduritasun puntu hori, beti lasterketa baten hasieran egotean urduritasun puntu hori, tentsioa, hor nabarmena zen, tentsio puntu hori zehola. Lehenengo nerbizu azaldu zinez, hainbeste jende ezagun, bategin itzein, bestigin itzein. Zaziloko oso nazien goizeko 8etan, aurretik bai, jalkatu ginen jentia, ambientilue plazan eta posik. 8 gutxi laurden gutxi aldea, azten da, nire ustetan partei politenetakoe, korrikalaien aurkezpena, aurrezku dela, bertzue eta hori dana. Eta, 8etan lasterketari ertera ematezago. Lasterketa azkar abitu zen, eta nola ez, denak ardura puntu horrekin hor aurren egon nahi eta pixka bat beste isegika. Egeak derrepente hartu zuen lehenengo postua, eta nik garbi neuken nire lasterketa emerdula, aurreku pakin utzi eta nire ritmo hartu, eta sentsazioak mejo batzen zian kargan ziar, eta alaxe egin nun. Lasterketak 300 kilometro dauzke, eta desnibel positibo 3.700 da. Eta lasterketa pasatzen da, ikutze ditugu lau herri ez, Azpeiti, Errezil, Bidani-Goiatz eta Beizama ikutze ditu. Kanpotik datoren korrikalariak lasterketan bidez ezautuko ditu hainbat onto, gure bailari zeharkatze benak, bai Izagaitzen, Ernillon, Murumendi,
Gero, izazpi eta zamino aldien, ibilbide zirkular bat eginez, baiara ozoi buelta bat emanez, hainbat gauza ezagutuko ditu. Hemen Azkoitia Azpeti inguruko mendiana fadatzekeu. Hau da, nire etxe ondoko mendizek eta tontor ikusgarriak, kiston biztak eta paraje zoragarri xedi eta placer bada inguru hau eta lasterki bat porritzea ez. Gehien ez, ordu bete bat egonez zibilita, leku paregabe baten lasterketa ikusteko aukeri da, hola ez? Eta horrek danoi emateigu, bai ikusliei, ze ikustitu lasterkaiek leku askotan, eta baita ere korrikalaiei, eta antolatzailei zezanik ez. Gu harrituta gaudena da, jendin erantzunekin ez, gailurretan dare jende dezente onda ikusten. Jente asko batzen da, ez ja noagunetan bakarrik, hilbide zuen. Gaina marea urdine honen zer honaz be, dana urdin ikusten zen, oso poliki izan zen. Eta zentzu hortan domusa lasterketa antolakuntza aldetik oso ondo antolatute dagoela. Uste dut haurek herri ondo antolatzen dela, bolondresape prest dauzela pilo bat, eta laguntzen dago lasterketa on bat egiten laguntzen dago asko. Kontutan hartu berde, rekorriduen nahiko handile dela, jende berra desenteko gala, porque beti horiela kruze asko, inder gauza asko daudela iteko, azkenin behar danak asebetetzeko jende asko berda. Nik uste, bolondrozi gabe olako ekintaldi bat ezin dela antolau, imposible izango zen. Egunien bertan, lare unetik gora ziren eta urte guztien zier dozena bat lagun jarrutea jota fuego. Egun hori ondo ertetzeko. Oso importante da, ure egotie eta jente egotie, batez be laguntzeko prest, zenien lunitzen baileko bat ezin zabaldu. Botelline, betiko zupest baten zabaltzeko, zerbiozu segiduen ure botateko, ez denborarik ez galtzeko. Eta uste dut garrantzitsua dela lasterketa guztietan, benolako lusietan gehiago, eta ez da domusa dela lasterketa bat, gunea deko zela oso onak. Egunin bertan eukien hon, lehenengo aldiz, train martxa urdina. Umemor datek hartu zen parte, azirie, emozoz betetako da. Paul Makurik irakurri zuen, inklusipun aldeko aldarrikapen bat. Martxan danak umedanak oso guztua, danak batea. Eta benetan momentu berezisek sortu ziren eta aiatz ginenin izen zen olatu erraldoi bat, baino inderra handisekin. Eta gure aldarrikapena momentu hortan oso politia izen zen, ez? Hori zen, ordu sortu zen inder hori eramatea ez gelditzi hor. Hortiken aurrean egon zindanak zabaltzen jutia. Orduan hasi zen festan. Antzauden, puzgarriek, gure sensibilizazio jolasak, pintxuek, musikie, DJ eta jende mordoak, mundiala. Guk beti emateiteu toki guztita gure jolas inklusibuek eta hoxekin saxatzea bai heldu eta bai ume jarri daizten aniztasun funtzionala dauken pertsonan azalien eta hain daizte be jolas ezberdinek. Urtengo helburua garbi neukan ez, Azpetiko plaza iriztia. Aurreko urtean karrera guztia utzi inberri zen nun, arazo batzu zila eta urtengo helburua gaurri neuken. Banakin bukatze banun aukerak iko nitula aurrealden ibiltzeko. Karreran ni neure ritmo hartzen dut, hasieratik. Gainera olako lasterketa luzietan ez da ia zenbat kilometro, eta zenbat ordu, nire kasu hementzet. Orduan buru neuken 7 ordutik gora jungo zala. Momentu bat iritsitan esan nula, ez du merezi behi segi kabitzea, ni lertuko naiz eta gero ezingo dut lasterketa bukatu lehen urten bezala. Orduan momentu honen frenatu nula emateu, pixkat hor behintzat regulatu nula. Azkenien bero ia ben, ze hasieran zabien berorik ez, da fresko eta bero ia ben. Baina zer ikusik ez, aurreko urtiaz. Izazpetik aurrea egea biztan neukan, eta zabainotik beraia
nahiko gertu ikusi nun, pixka destutu nun aldapa bera eta konturatzeko, ikasberria atzeko pasa behin nun. Eta ikasberria justu heldu nintzen, ez dakit nun egon eura. Hainbeste jende, ezin zan hitz egin esplikau momentuare. Danak aiatzeia espeitira, igual dudakin, esan ez, ja azkeneko puzketa gelditzezaku, baina puzketa zailena. Ez da, baina espeitin zartutaku, nia ez gehan bertan geldiuko. Baina ez date, guk emateixon inderraki dala, igual naiz de, zati gogorren naizen, inder gexenaki isotzegiena. Emate duen impulso hori, benetan, aberazgarri xeo, ez dakit momentu hortan berde ben hori dalako. Gure ni azpeitiarra izaki, xoxote irutzeza, azkenengo momentu nitotzean azkenengo mendile dela, egile esan jendi nahiko kaskautea jatzearea, baino alabez, baita ere behaientzako da, hile metea jatzi bezala, ez? Da, orduan, irutzeza ebeta dala izango ala zona bat oso potentia. Behin xoxotea heltzen ari nintzela, enteratu nintzen, aritzek karrera utzizula, eta momentu hori zentzen, ostia. Hau neri edek eta etzik alden ber, eta alasik zentzen. Xoxotetik azpeitira aldan azkarana jatxin nintzen. Erdik alin gora korrika, hainbeste jende ezagun, momentu hori zentzen oso hunkigarri ez. Enakin egin zezan nun sartu. Meta kruzan honin handik gauziten azpeitiko plazia izan. Hainbeste jende animatzen, oso momento politik izan zin eta asko disfrutago genuen. Aurten plazan egotitu gazitek eta oso esperientzi politik dituztean. Lehenengo baia zinin da, emozioz da, gaina ikusita, bat herriko pertsona bat izetie, egizan oso emozionanti izan zen. Azken jetxiera, beti motivazio horrekin, bigarren zen motivazio horrekin, azkar asko egiten saiatu nintzen, kalambrek tarteko zeudela, baina motivazioi barrun sartuta eta gogorrekin, azpeitiko kale horiek pasa eta jendez gainezka zeuden kale horiek pasa eta bigarren postu hortaz gozatu. Xoxote puntara, azkenengo anuagunean, da zen da, venga, goiti bera, eta, venga, heldu binaz osulan, gaina ni buru izaten, ez desespera, hartuko ritmotxo bat, eta ondo, adokein horretan bihurren euken da, venga, txiri, buru azpentzetan nahiagoko ga, indierra saldu nintzen asfaltora, bera, eta jasan beste gauza bat, nik aurrek urtien kale horretan ekin den metro horrek, inatezan oso luziek, da urten indierraz posi, barreka, eta beste historia bat, eta gaina gero umiek egon zienan itxaroten, da ez, disfruta hona, azkenengo metro horrek asko disfruta hona bezan. Domusa teknik 40.000 lasterketa, esatet, 10eko bada ez. Bigarren urtie da, lasterketa antolatze bena, eta ja nik uste Espainia mailan bolo-bolo biela behan izena ez.
Oraindik gauza asko daude igual hobetzeko ez da. Baina 2 urte hauetan ikusi dena da sortu den girua. Zeuden ikusle guztik eta sortu zen taupada urdina sentimendu hori, ezin da hitzez adierazi. Lagunonako batzordekide bezala eskerrik asko lehenik eta behin. Eta hurrengo urtin ere danak beharko ditugula, animatzeko berriro. Orokorrean da lasterketa bat ditzako, eukilikena etorkizunari begira badeko, baina proiekzio oso bat eta merezi dagoen egitea. Lehenengo urtien edizio oso fuerte izan zen, bigarrenguen nik uste superabintze dela eta hirugarrengoako naiz da lana zaila izen, gai bien superatzen aurreko urtekoek. Ea holaxe segitze ben urte askotan organizatzen, gu bertan izango gara. Balorazioa positiboa, bagu ez. Hirugarrena ja martxan jartzea, eta gogo eta ilusioekin, iruditzen zait, hirugarrena politxo izango da.